gaude neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ja, ikusten, hemen dago. Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara, eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ezta? Bai ez? Zer rollo txarra. Ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen. Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu. Aizu behar bada Portaventuran ospatzerena etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Markuerkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Bai. Eta jakin nahi duzue programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue? Horra zaudete? Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio betekoan ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Markuerkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimade inguru ontako pitonisarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur,
lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agortu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez alda gala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andretxita gurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ezta? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Konte kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Baina, Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan demorantxo pasata agertzeko, ez zala fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Bata dator talotu egin naiz. Aize zakarrak eraman duena. Gorputz osoaz saiatuko naiz.
Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina, zuek ere altxa! Enbata dator. Gertuta gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Sartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Na-na-na-na! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Na-na-na-na! Letra jakingo da, no? Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zara fiatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. Berezen goet? Baina, auskeran. Ez, vale. Jode, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, ez da notiak. Ya está. A ver, ez da grabatu den. Joder, ya, vale, qué tortura. Joder, tesak esan zian, denboratxo bat pasata agertzeko, ez dela fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria.
ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina blatu herrian, ardilatzen herrian, aiten zinen herrian, guztoko dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Zuk nahi ez arren, daño beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, daño beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, daño beltzek hitz egiten jarraituko dute, eta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Tira, Iruñaz hitz egin dugu, eta gaurkoan ekarrietan kamikazea, iruindar peto-petoa, idazlea, bibolina bai jotzen du, Edoi Etxarte. Edoi Etxartek, bere liburua aurkeztera etorri da, ikusi berri dugun bideoklip hori liburutik bai atera du, eta, sakonduko dugu liburuaz aparte sortu duen, guztiaz hitz egitea. Kaixo, Edoi. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, Kostata baino mentzia gaude, Edoi. Berke dugu. Zu topera, batez ere, sortaldekoak proiektuarekin, udazkenean argitaratu zenuen, Zusa argitaletxaren eskutik, gai eta referentzia askoren artean, gerra, heriotza, memoria, egunerokoa agertzen dira, edo beto esan da igual, eguneroko gerrak, eguneroko memoriak, eguneroko heriotzak. Bai. Nik irakurri dut, metxe daukat. Bai. Bai. Portada pasaba da, oso politxa da. Nik bainokala buruan Amona agertuko zen argazkiren bat erabiltzea. Hasieran ez nekien horrekin kolas bat egin behar genuen, zuzenean argazki bat izan behar zen, eta jokatu nahi izan genuen, horrekin, memoriak sarritan egiten duen horrekin dela errealitatea osatu, errealitatea ahaztu, errealitatea berrinterpretatu, ez? Eta, argazki horrek bazituen elementu indartsu bat baino gehiago, adibidez, Amona agertzen zela, Amona irribarrez agertzen zela, gerra aurreko argazki bat zela, baina beste batzuk ez genekizkien, eta eman diote genekizkien gauzak bezain besteko balioa, eta da esaterako orain toki horretan arrasateko hilerria dagola, hilerri berria, eta hor dagoela lurperatuta beste Amona, horrela itxi ziren gauza asko aldi berean. Hauzea argazkia edo kepatu duna. Poema liburuak argitaratzea bihurtu da bizitzako gauza importante bat, ez? Orduan, liburu honetarako nik ikusi nituen dozena bat idazle, baina funtsean 4 gustatzen zitzaizkidanak, Emily Dickinsonen hasi, Edna Vincent St. Millay, eta gaur eguneraino iristen, Louise Gluck eta Sharon Olds, ikustean nola kontatzen dutena, ez? Orduan, 4 ahots hauek
aritzen dira oso estetika soiletatik, denetan naturak badu toki bat, natura gainera oso personari lotua bezala, gertukoa, baina gero denek lantzen dituzte beren intimidadeko gaiak. Hori guzti hori kontuan hartuta, nik ikusi nuen horrek guztiak zeukala genesiarekin lotura, jaiotzarekin, eta norberaren eratzearekin, ez? Liburu honek balio izan du, guazen haurtzaroa aztertzera, eta guazen saiatzera nirea aztertzen, zertxo baite aitarena, zertxo baite amonarena, zertxo baite aitonarena, eta horrelako marko batetik eraikitzea liburuko poema. Nik beti egin nahi nituen, bereziki azken urteetan, bideoklipak. Hori neukan buruan batetik, ez? Eta gero neukan buruan ere bai, egitea aldi berean liburuaren lanketa eta ikusentzunezkoena. Orduan, goazen horrekin jolastera, ez? Eta orduan adibidez, bainuela liburua baino hilabete bat lehenago, edo 15 egun lehenago, egon behar zela ikusentzunezkoen piezetako bat, ez? Preludio bat izan zedia ikusentzunezko bat. Aldi berean saiatu naiz, pieza horietako batzuk, alik eta autonomia handiena izatea. Ez izateen beste batzutan egiten den bezala book trailer bat, baizik eta albazen funtzionaz ezala bakarri, ez? Eta jokatzea, ez dakit, akustikaren, gustatzen dizkidan gauza horien artean, alik eta uniberso zabalenenarekin, ez? Popa bestitik, 3 minutu baino gutxiago doan horretatik, kasi soinu paisaira, ez? Eta orduan, egotea pieza batzuk 3 minutukoak, eta beste batzuk ezakitzen batekoak, ez? Orduan, hori izan da, ez? Azkenan, izan da, testu batzuk eta munduari buruzko ikuspegi batzuk zabaltzeko aukera bat, ez? Gero gainera, nik erabaki nuen, preludio horretako letra izango zela letra bat liburuan poemarik ez zuena. Normaki Susan, azken horrian, beti jartzen du liburuko poemaren bat, edo poema pasarteren bat, nik erabaki nuen egitea letra bat, baina letra horretako ez ere izatea nirea, baizik eta izatea liburuan sartutako beste naipua. Orduan, bada gauza bat, azaltzen baldin baduzu badirudiela oso ideologikoa, oso politikoa eta baina gero baduka emaitza artistiko bat bakarrik bere burua defendatzen duena, ez? Tira, sortaldekoak. Liburua eta ikusentzunezkoak gutxi ez balira bezala, edoik ere erakusketa eta ikuskizuna sortu ditu. Zukua dio liburuari, ematen du. Horixe bera azaltzen digu. Eta gero, edoiri galderatxo bat egin diot idazlea den heinean, badakatelako jakinmina, jakiteko maniaren bat edo errituren badakan idazterak orduan. Orduan, kontatuko digu. Niretzako luxu handi bat izan da, opari bat. Aukera eman duela hori, bestela liburua ez zela iritsiko jende askoren. Eta orain Uarte Zentruan. Uarte Zentruan egon da, hori ja izan da. Nola, poema liburu baten ikusentzunezkoekin egindako piezekin egindako erakusketa, dura urte betez esan izan balidatzen esango nuke, baina zertaz ari zara, erakusketa hori bukatu da, baina, laguntza hori eman zidaten ez, laguntza hori jaso zuten 7 proiektuek elkarrekin partekatu dugu bai Uarte Zentroa eta bai Oteiza Museoa, hori da. Beste zerbait faltako sortaldekoak liburuari? Orain ari gara bukatzen, badugu beste abesti bat egina, eta torren astean grabatuko dugu lehenengo sekuentzia. Eta hori ere, oso polita izan da, ze abia puntua da baita ere liburuko poema bat, kontua da poema Mercedes Karrikari buruz, kale horretan jaio nintzeni, jaio zen aita, eta kale horretara joan ziren aitona eta mona bizitzera seme-alabak izan aurretik. Kontua da bitxia dela, baina jakin ditut gauza asko kale horri buruz, poema libura idatzi ez nuenean ez nekizkienak, naiz eta aurretik idatzia zeuden bestea beste aitak ohar asko jaso zituelako kale horretako historien ingurukoak, eta orduan anaiari oparitu zizkion aitak, anaiak 18 urte egin zituenean kale horri buruzkoak, eta orduan anaia
pasazidan liburua, orduan, egin dugu abesti bat, horko beste historio batzuk berreskuratzen, eta orain ari gara bideo aldantzen, dena, abestiaren versio laburragoarekin egindako beste abesti bat. Ez dakit ulertu den, baina egongo da, abesti bat nahiko XXL mezekaleari buruzkoa, eta bideo bat laburtxeago izango dena baita ere berari buruz. Eta bidean gertatu dira gauza zoragarri batzuk, eta izan da, harremanetan jarri naiz, Iruñerrian historialari asko daude garren mendea aztertu dutenak, eta hoietako bat ari zait pasatzen Iruñeko 20 eta 30ko hamarkadako argazki alucinante batzuk beste mezekalekoak. Azkenean, eta horretarako ere balio izan du liburuak, konturatzeko zer den gerra bat galtzea, ze dimensioz ari garen. Ni bapatean ikustea gure kale txikia, dela partezarreko Iruñeko kale txiki bat, nola, ora didez Euskal Jai frontoiaren bueltan, ezkerreko eta iraultzailea ziren erakunde oso diferentek, egiten zituzten topaketa ditako argazkiak, eta batean daude ez dakitzen bat emakume, gazte, gauzak egiten. Iruña bat zeharo ez ezaguna, ez? Ze Iruña existitzen zen 36aren aurretik. Ze gure psikologian beti Iruña izan da toki provintziano, gris, fatxa bat, ez? Eta batean ikustea zela toki bat kulturaren alde egiten zuena, euskaltzalea, elkartzen zela kirolaren inguruan, oso ikuspegi askatzailetik. Oraingoz ez, esango nizuke, nire idazketan bi molde daude. Badago bat, zerbait bururatu eta oharra hartu, eta gero badaude beste batzuk denbora asko zure ondoan dramatzazunak, ez? Egia da, joan naizela idazteko modu aldatzen liburu bakoitzerako. Eta liburu honekin ere bai. Duela 3 urte uste dut izan zela gabonetan, bapatean egiten diot poema bat gure Amagin Arrebaren zakurrari. Eta ordu saiatzen zara jartzen zure buruari alerta batzuk, ez? Eta da, utzi zure buruari joaten, pixkat desirarekin bezala, utzi zure buruari igual toki horiek esaten. Igual orain arte zaizkizu gustatu, baina ez? Orduan, hasten zara fijatzen, eta kasatu zu, igual nire buruari esan diote hau ezela gai bat importantea, baina bat zen, orduan bai. Hori poema liburuari dagokionean. Adibidez, asteroko zutabeak azken urteetan gehiago dira irakurtzen dudanaren testigantza moduko bat, ez? Eskasi oharren kuadernoa balitz bezala, beste zer baino gehiago. Eta noitzan behin, barruan baldin baduzu horrela ideiaren bat, edo errealitatearen irakurketaren bat uste duzuna menzi duena partekatu izatea hori egitea. Baina bestela gehiago izaten da, irakurtzen ari zaren hori, saiatu harremantzen aktualidadeko zerbaitekin, eta kasi gehiago dela DJ lana, ez? Itote gana baino. Tira, atalarekin bukatzeko, badakizue galdera kamikatzeak datozela, edo hiri galdetu diot zein den bere krasa. Eta bideoa sartu horretik aitortu da dizuet, edo bere krasa dela. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda heavy. Prest? Bai. Zein da gehiago gustoko zuen soinua edo hotza? Gutxien garbigailuarena. Ez bakarrik gero jaso behar delako, zen dut, garbigailua bukaera iristen denean, behintzat gurea, iristen da bukaerara, eta badituzu segundu batzuk korrika baldin bazoaz, eta zeroa jartzen duzu, ez du egiten. Pitido moko bat? Bale. Bai, hori da. Zein da gehiago gustoko zuen usaina? Ezakit zergatik usainak esan eta segituen sukaldera joaten. Gorputzeko usaina asko gustatzen. Ezki janaria gratinatzen denean, ez? Gazta, horiek asko gustatzen. Ezki... Zein da gehiago gustoko zuen egundura? Zaiak, Oso zaiak. Begira, alabak badauka beroki bat, etxeko klabean deitzen diogula Rosaliaren berokia. Oso leuna da, eta bera, hori asko gustatzen dit, eta badugu manta bat ere gutxi gara bera oso sintetikoa da, baina horrela leuna dena eta asko gustatzen dit. Zein da gehiago gustoko zuen zaporea? Kafea. Zure krasen bat aitortuko zenidak, Baki zer den krasa, ez? Bai. Niretzako adibidez Rosalia bada crash bat, baina aukera izan genuen berarekin egoteko. Niretzat hori bai dela, ez dute esango baldintza bat deni, baina bai, naiz eta azken aldean gutxi. Bilbora datorrela eta sarrera, Rosalia Bilbora datorrela eta sarrera 100 eurotan dagoela. Ja, ikusi nuen, ez nintzen ez da saiatu.
ez nintzen ez da saiatu. Balduzu ez izenik, doi? Jende asko esaten du gaizki nire izena. Bai. Osea, ni naiz Odei, Eloi, behin incluso Miguel, bai. Hola, ez izenik ez, baina batzutan Odei deitzen dizutela. Eta mal. Sekretu nun bat aitortzerik bai? Claro, zer da sekretu bat. Da, bestek ezakitena, zuk oraindik esan ez duzu. Hori da. Begira, igual ez dut inoiz esan. 3 hilabetetako dieta bat egin dut. Kontatzen. Bai, Kontatzen. Bai. Begira, esplikazioa oso erresa da. Ni naiz azukrearen fanatiko bat, eta gabonetan lagun batekin hitz egiten, eta azukrea gora, azukrea bera, da egin dut dieta bat, ez zela bakarrik ez. Osea, egon naiz 3 hilabete azukrerik jangabe, baina gainera ia karbohidratorik jangabe, ze karbohidratoak segituan bihurtzen dira azukre. Bai. Eta ostras, izan da kriston esperientzia, eta lagun honek berak esaten zidan bezala, izan da sexua eta gero nire gorputza ezagutzeko modu bat. Egia eduki dudala privilegioa, ez dudala egin behar izan dieta hau osasun arazo batengatik, nire gorputzarekin ongi sentitzen ez nintzelako, ez horrelako ezarrengatik, ez? Zan nahi dut askatasun handiz egin dudala, eta eten dut nahi izan dudanean, eta hori dut. Baina bai, ezagutu dut nire gorputza, ezagutu dut zer den pisua galtzea, pisua hartzea. Hortxe, Edoiren mezua, bai? Eta animatzen daituztegu frogatzerari eta zure amets egingarriren bat, Edoi? Amets egingarria, galdera zaiak egite dituzu. Bai. Claro, eske egingarria baldin bada ametsa da, ez? Hori da pixkat... Hor nago gakoa. Zerrakin nik liburu gehiago bukatzea. Hasi asko, bueno. Baina bukatu bezain bestera. Zein da azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Bai, egon dira hor dozen erdi bat, ez da... azken hilabete asteetan Sakura, seguro, Rosaliarena, Broken Brothersen kategoria ere bai, aurreko zikloan, Zetanganaren diskoa ere bai. Esan dut ez naiz bat originala nire hitetan oso mainstream naiz. Bai. Hori zen, plazer handia izan da, merezi du, Bai, ez dakitzen bat hilabete itxoiten, eta lortu dugu. Bueno, zaindu eta kafera arte, bale? Hori da. Bale, ba. Bearte. Eskerrik. Agur. Bai, aio doi. Nik esango banu, telefono. Zeona. Kasi aldizan dut, igual itxengo dugu, kontutxo. Tia, betiko telefonen doinua. Espaldian entzun gabe. Zeona. Ez dakit azpiegituratik posiblean, eta ez dakit gertu daukazun bibolina. Oparituko zendiak momentutxu bat bibolinakin. Ez ezkoa ere, badaukaz izatea, Bai. Uste dut munduaren zato bedela ez. Bai. Vale. Flor de Sakura, flor de... No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Eskazak ezagutzen ditudan rapero MC haien rimetan eztabaidatzen White supremazio namen neronek botatako eskarmentua Baliteke sortzea bada impactua Notol guaitea paperak eman dituzun noizbait Ea zure kulturaz mozorratu alden norbait Familia itxasoan izan den sakarkerail Uskeriak bota baino Rosaliako single gehienetan Anemenka ibilomen da kultur lapurretan Lapurrak estu ikusten bere krimen bizioa Bizimodu bihurtu du kultura apropiazioa Feminismo txuri, hegemonikoa
Ez aiguzu gutaz barrezka ari zarala Huelbakoen marginazio automatikoa Jakingo aitirzekin beteko dut lapikoa Pray for Paris eta Barcelona dako denen ahon Siriarekiko babesa ez dut ikusten inon Notre Dame zutara, eurocentrismo rautzak post Irutza duzue, artez kamuflatuta lor Baina zer da ba artea, Eurovision showaren zalea Segi sustatzen armenta bomben ekoizleak Segi Instagramen zetan gana moduko artistoi Zuretzako madrileño Zara kolono kabroi Margotutako dibertsitatea gazte mugimendu ez duten Sarrera atea bat batean atea itxi du errealitateak Lanketaren novela ez da kasualitatea Esarak dio gezurrak hankamotzak ditu Tanik baino hobetorik jakingo duzuzuk Itxurakeria zure txapita antifasista Eskutuan deitzean la txinita Que lista! Fantasia sexualetan dagoen txinita Neska laguna izatean nahi duzun neska polita Txina, txinita, txina, karatean onena Mierta kutreak salten, txinoan dagoena Ederrekia dena, txinita izateko Hemengo izango dena, euskaraz mintzatzeko Baina euskaraz dut nik, poesia sortu Rapeatzeko flowa soberanduta aitortu Egin gaitezen raparen oholtzaren jabe Migratu arrazializatu emakume Egin gaitezen raparen oholtzaren jabe Oholtzalitzake ahalduntzeko sarbide Nik entropia barrena aurkitu nuen izpia Egurra ematera bultzatu nauen azia Iraina jaiotzatik jaio nintzen irian Egia zanda inoiz itxiko ez den zauria Pentsatuko duzu, 80. hamarkadan azitakoak, 80. hamarkadan beste batzuk lehenago jaiotakoak izan arren, gure osasun mentala zergatik da alako xekoa? Dragoibulagatik? Ez, kalabaza tripontziagatik. Eta esango duzu zer da hau? Ez duzu kalabaza tripontzia ezagutzen? Nik Donostiako zinemaldian ikusi nuen ondartzan. Garai hartan filmak kalean ere ikusteko aukera genuelako. Hori beste egun baterako beste gai bat izango da. Ikusi duzue autopista ordaindu gabe, A8 doan. Hau duela dagoeneko ia 30 urteko kontua bada eta oraindik ere txintxo hortxe ordaintzen dugu A8, marabilloso hori. Edo nola ere, Gipuzko industrialean barrena segi dezala kalabaza tripontziak. Juan Berasategiren esku hemen antzematen da, baina musika aldetik J.C. Perez itoitz zirenak eta gerora Flaneri eta Berasategiloak ere. Bai, baina ez gaitezen urrundu, ze detaile interesgarri batetan arreta jarri nahiko nuke. Ikusi duzu eta isuna jartzen ari zen hori? Aipatu nahi nizuna zer zen, hortxe ikusten geunen gure udaltzein eibartarra uste dut, bai, ezta? Armadun herri horretako udaltzain ezagit komisionesokoa izango ote den, badakizue hizkuntz kontu hauek, gau beltzonetan ez gera eskapatuko ez aktualitatetik. Ba hortxe, duela 30 urte, dagoeneko erderaz isunak jartzen, hori ere aldatuko ote da. Eta orain bai, kalabaza tripuntzia nolatan bilakatu zen asteroide, arek nahi zuen bai, parte hartu festa giroan, ez da? Arkelarrean akorraren ipurdia musukatzen zuten den. Negertxe maitea. Eta nik enuen nahi, baina...
Hau publizitatean bezala da, Momentu honenean, eta orain segidan ze pasako da, ze, akelarrea, orain dela 30 urte, bueno, zertxo gaite gehiago ere bai, ze gauza ikusi genituen publiko zabalari eskainita, zenbat xehetasun akelarre batean zer egiten den, mesedez, ikusiko duzu zehazki, zer egiten den akelarre batean, gaur gau beltzaren gau hontan. Sorgin hori ez dut ezagurtzen. Berria data. Bafeitau dezala bizarko gorrori. Sasi guztien gainetik, hogei guztien azpitik! Bakarrik galditu nintzen eta sorginen formula esan behar nuen nik ere etxeratzen. Eta zein da sorginen formula hori? Laino guztien gainetik, azpitik, sasien ondoan dantzan, sasi artean eserita, ez, ondo asmatu ezean, zer gerta dakioke norbaiti? Sasi guztien, azpitik, odi guztien, gainetik. Eta berriro nahasi nitu nintzat, eta horrela nabil geroztik sasi guztien azpitik eta dei guztien gainetik. Eta ala bihurtu nintzen, bai lagunok, ala bihurtu nintzen kalabaza tripontziaren satelitean. Eta ala bazan, saldadila kalabazan. Eta ez bazan, atera dadila herriko plazan. Eta hoxe da, gure Euskal Herria, gure herria, gure kalabaza tripontzia, sar dadila nahi duen tokian eta atera dadila behar den plazan. Izan ginelako gara. Eta, pixko bat memoria historikoa egiteko eta ez donka amaitukin hasi gara, ez donka amairura salto egingo dugu. Eta atzera oroimenean joateko, Miren Legorburu. Zarrena naizelako, ez da? Belaunaldi desberdinak, antzekoak, baina belaunaldi desberdinak. Eta gainera niri asko markatu dian mugimendu bat izan zelako ez doka amairurena. Atzera egiten dugu, 60. hamarkadaren bukaeran jartzen gara, eta begiratzen diogu orduko Euskal Herriari. Elizari oso lotuta zegoen gizarte bat, seme alaba pila bat zituzten familiak, eta hori dena aldatzen hasten da. Apaizak kartzelara joaten dira, apaiza izateari uzten diote, ezkontzen hasten dira, sotan utzi egiten den dute, baina euskaltzaindia euskara batuaren eztabaidatan sartzen da, eta adibidez artistak, Oteizak, Txillida, Basterretxeak eta gaur mugimendua, badago, Parisen gertatu zenaren antzekoa, 78. Zorrela Euskal Herrian badago iraultza moduko bat. Eta hor sortzen da ez dok amairu. Ez dok amairu esan behar da, izan zala musikaren inguruan bildu zen lan kolektibo bat, norbanakoak osatua, artista, arlo ezberdinetako artistak osatua, eta nik gaur nahi izan dut, ez dok amairuren izenean batzutan edo gehienetan ahaztuta gelditzen den figura bat ekarri, Lourdes Iriondotaz gogoratu naiz, mesedez sartzen baldin badituzute Lourdesen irudiak eta Euskal hizkuntzak gero ez dedin amaitu, herritarriska baserri kale aldatu doa zurterik urte, baina gaztedik berri zalea zabarra danik inorken zuzte, zabarra danik inorken zuzte. Lourdes Iriondok aspaldi utzi zion kantatzeari, oso gazte zela bihotzean gaitz kongenito bat aurkitu zioten, orduan oso ibilbide laburra izan zuen oholtza gainean, baina bea zen ez doka amairuren sorrerako izarra.
bea zen famatua zena, irratian bere kantu pare bat jarri zituzten, eta orduan ere euskal musika etzela esaten zuten kritika askoren artean, nonbait euskal musika ezin zen gitarra espainolarekin egin. Bihurtu zen boom musikal izugarria irratietan etengabe entzuten zian beak grabatuta zituen 3 edo 4 kantak, eta bere inguruan gizonezko batzuek hasi zian kantatzen. Bakoitza bere bidea zeukan, baina denak egin zian kolektibo batean, orduan nahiko ohikoa izaten zen, eta hor ikusten ditugu, gizon pila bat, eta Lourdes Iriondo eurekin. Lourdes Iriondo bere garaian Gabriel Aristik esan omen zuen Euskal Herriko nobia zela. Ez dok Amairuko kantariek esaten zuten denak beretaz maiteminduta zeudela eta Xabier Letek eraman zula. Bazuen, lilura berezi bat zuen, orain oso zarkitua gelditu dira kantu horiek, ez? Ez dok Amairuko beste kantariak ibilbide bat egin dute, ezagutu ditugu kantaera modernoagoarekin, beste estudioan grabatutako beste modukoakin, eta ordan pixka bat gelditu da zarkitua bezala, baina gogoratu dezagun, Lourdes Iriondo izan zela Ez dok Amairuko idazkaria, Ez dok Amairu kolektiboak egindako kantaldi guztietan, 2 kantalditan ezik osasunagatik guztietan egon zala, eta bera zela. Alma materra. Bera zan harima, ez? Orduan, ahazturan gelditu den harima, berriz ere emakumeak isilean edo gelditzen direlako, ez? Eta, bea izan zelako talde hori gorpuzten lagundu zuena buru belarri, eta, bere eta ez. Eta bada ere, gehiago hartze anaiak, eta bada mugimendua. Hori da, ez zen bakarrikan kantariena. Hartze anaiak parte importantea izan ziren, txalaparta berreskuratu dutelako ezagunak egin izan ziren, eta gero batez ere Jose Anton poeta bezala eman duenak, eman dizkigun letrak, eman dizkigun esaldiengatik, eta horrela, baina hori beste adibide bada. Uste dut badugula bideo bat, non ikusten den hartze anaiak. Txalaparta anzturan gelditu zen zerbait zen, bakarrikan erabiltzen zena urtean pare bat aldiz edorrela baserrien artean edo, egin zuten izugarrizko lana hori berreskuratzen eta modernizatzen, gaur egun ikuste ditugunean orekateek edo kalakanikoak edo perkusioak Euskal Herrian izan duen zea, eurei esker bada, baina berriz ere nahi nuen pixka bat hori irudikatu, ez? Jose Anton Hartze, Zumetarekin Parisera joan zen, orduan ez zian bakarrik etnografia, zalea zuten, zaletasuna zuten gazte batzuek, nahi zutena euskal sustraietara jo eta horrela, ez? Zan, arteak bere orokorrean asko interesatzen zitzaien pertsonak, ekarri zituztenak kanpotik, kanpoan zeuden joerak, baina beti ere sustraietatik aurrera egiteko, ez? Eta gaur egun ezagutzen ditugun mugimendu asko eta hoietan oinarrituta daude, eta nik uste dut Euskaldun guztientzako badagoela hori ez, himnoa edo den txoriak txori kanta, nerezako maitasunezko abestirik ederrena, hartzea nahi zor diegu eta Mikel Laboaren magiari, ez? Orduan, nik uste dut horrek erakusten duela, ez zela bakarrik izan kantari batzue, kantu protesta, orduan eramaten zenaren antzera, baizik, Euskal Herrian dena posible den momentu bat, non gazteak moztutzen duten atzetik zekarten karga guztia, ez? Horietako asko eta asko gerra ostean jaiotako gazteak ziren, ez duten besterik ezagutu, frankismoa eta zensura eta hori, pixka bat hori esaten duzun, izan ere ez da bakarrikan hori esaten duzuna, sormen kontu bat, ez da? Baizik eta garai hartan ere politikoki ze giro zegoen, giro beltza zegoen ere bai, eta horren aurrean ere zan protesta, kulturgintzatik, baina ez bakarrik kulturgintzatik, egoera gogorra zen. Giro politiko guztia horregatik esaten nuenik dena posible denaren
sensazio hori zuten gazteak, ez dena aldatu daiteke. Hautsi egin behar dugu, zerbait berria eraiki behar dugu, honek ez dit balio, gaztegera gazte ez gaude konforme, protestak etengabeak ziren, baina gainera bazegoen aldaketa posible zenaren sensazio oso indartsua. Eta errepikatzen dira gainera, hori beste herrialdetan ematen diren eskema berdinak, azkenean Euskal Herria bada mundu txiki bat bere horretan, baina olako pertsonei esker, kanpotik etorritako bustoken antzeko festival bat euki genuen guk ere, baina atortxurrok esaten dute lokatzetan larrutan ibiltzeko gauza badala, Euskal Herrian badago mito bat, non 71an larraitzen egon omentzan kantaldi bat, gaupasa mitologiko bat, eta orduko sistemako periodikoek eta horrela esaten zuten kanal bat izan zala, eta horrela, seguruna Euskaldunak ezagututa ez zen alakorik egongo, baina errepikatzen ziren, hainbat eskema... Baina gustatu zait parekatzea Euskal Herriko bustoka. Hala ere, gustatu zait ideia aipatu duena, eta gainera Bilbo Handia horren adibide izan zen, gerra osteko industriaren martxa horretan, eta ezkerraldean zeuen garai hartan bizi zen egoera, eta pixka bat, gazte belaunaldi horrek gurasoek gerra zuzenean pairatu, eurak kasi zuzenean eta frankismoa bete-betean, eta Aresti aipatu duzue, garai hartan gertatutako ere bertxotan, nola ibiltzen den. Gerra bukatu zela zioten, baina oraindik erdiak, pairatu behar izan zituen, kolpelatzak miseriak, Guardia Zibilen tiro batekin, karga baten eroriak, bandera gorri bat jartzearen, torretatik eroriak, Genaro Victor eta Juan Manuel, maite zaituzte herriak. Genaro Victor eta Juan Manuel, maite zaituzte herriak. Batzutan, batez ere Gipuzkoar zentrismotik, 78, 70, 71, eta gogoratzen ditugunean, horrela aldaketarako grina eta behar hori gogoratzen ditugu euskararen inguruan ikastola berriak, ikurrinak jartzeagatik bere burua, bizitza galdu zuten gazteak, baina bazeuden baita ere mugimendu langilerian eta horrela izugarrizko aldaketarako grina Asturiasen 72an lehenengo greba orokorrak emakumeak Madrideraino oinez joan zirenekoak, eta ezkerraldean batipat, langileen alderdi komunistaren inguruan eta horrela, hemen aipatzen dituzten 3 gazte hauek hil ziren bandera gorria maiatzaren bataren inguruan bandera gorria jarri zutelako argindar poste batetik. Sestaoko herriak egin zuen, hau ere sarean dago, orain eskura ditugu hainbat gauza, dokumental hau ere sarean dago, Sestao herriak atzera begiratu zuen, azkeneko 50 urtetan Sestaon gertatutako oso ariketa polita zintzoa, hain hurbile bizi ez dugunak ere, uste dut asko dugula ikasteko, azkenean, horietako gehienak etorkinen seme alabak ziren, eta etorkineak bizimodu berri hobe baten alde etorri ziren, oain asko etorri diren bezala, eta aldaketaren alde jarri ziren, eta horregatik esan nahi nuen irudikatu, garaiura izan zala bereziki dena da posible, goazen aldatzera orain arteko ezer ez digu balio, ez? Nik galdera bat egin nahi nuen, eta pixkat esan duzunaren arira, aipatu dezue, ezkerraldea eta Sestao, eta orduan, Zok Amairuko artistak ze jatorri ekonomiko zeukaten? Ze askot, artista izan alizateko garai hortan izan behartzen duen jatorri eta babes ekonomiko potente bat zure familian, edo izan zintezken proletarioa, langilea, fabrika batean lan egin eta artista izan. Ulertzia zu? Bai, denetan.
Galdera ona. Oso ona. Eta seguro Mirenek erantzun hon bat daukala, zegia da irakurketa ez dela bat ere erraza, galdera horri erantzutera. Justu, ez doka mairu bazen Euskal Berpizkundearen bidea, orduan euskeraren inguruan, behar bada hor ezkerralde edo Bilbo haundiak ez zuen horrelako indarrik, ez? Gaia horren momentu harretan, orduan, gehiago zian Gipuzkoarrak, Irigoien kenduta eta horrela, eta baina gehienak ez zaukaten bere lanbide bezala hori. Neetzen, horietako asko, Benito Lertxundi bera ere, okerrez banago, irratian zegoen lehiaketa batera aurkeztu zen, kantu batekin, eta hori, eta orduan euskal kantari askok egin zutena izan zen, inglesezko edo gaztelerazko kantuak euskeratu eta atera. Zegoena zen, ordurako herri irratia bezalako irrati batzuek non beharra zeukaten, gazteek reklamatu egiten zuten betiko otxotean musikaz haratago beste musika mota bat eskatzen zuten, eta batzuek egin zuten, egin zituzten bezala, ez dugu aipatu, baina 60. hamarkadan hirietako auzoetan eta herri gehienetan antzerki taldeak sortu ziren. Elizaren inguruan eta horrela. Donostian, herri irratia sortu zuen. Hori da. Eta gainera, astero uste egiten dutela antzerki bat. Bengoat kontatu zigun, Enkarni Genuak kontatu zigun, astero estrenatzen zutela irrati antzerki bat. Egiten zutela idatzi eta saiatu eta ekoitzi eta horrela antzerki bat. Orain ezingo litzateke hori pasa burutik hain epe laburrean horrelako gauza sortzea. Bazen hori beharra, aldaketarako behar izugarria eta aldaketa posible zenaren sineste hori. Eta oso langile jendea eraberean, zegia da kulturgintza edo berpizkunde horrek nolabait garai politiko bati akonpainamendu egiten dio, ez? Larraitzeko kanpetako, ez? Pixka bat festivala edo jaialdea topaketa baten batek izan dezake, ez? Bertan bustok moduko bat egin zen, ez da. Gose taldea ekarriko dugu, urrengo saio baterako, bustok ala Paris, zein izan ote zen azken iraultza. Gu Larraitz ere badaukau, baina Larraitz zerekin zeuen konektatuta, edo gongo zen konektatuta, ez da? Bazegoelako batetik, langile klasearen borroka, frankismoak zuzenan zapalduta zeukana, izan tokian bertan jaiota eta izan migrazio bidez bertara ekarrita, guztiak azpian hartuta, eta identitate borroka bat, ez? Hortik hizkuntza eta kultura bera zenola zapaldu zituen Frankok, milaka lagun erailda, eta nola gazte belaunaldi batek hori berreskuratzeko ahalegin bat egiten duen. Egia da, Goierri batean izango zuten egoera, ziurrenik gerra zibilean asko sufrituta baita ere, edota Bilbo handian zegoen soziologia, ezberdina ez da. Eta hori, Gabriel Arestiren poemetan oso ondo ulertzen da, ez? Badago klase borroka bat, baina euskal identitatetik eta euskaratik ere badatorrena, ez? Gaur egun pixka bat badago alako oso debate hori badago, saretan ikusial izango zenuten, euskara privilegiote den, klase sozial jakin bat lotuta, jakin ez, pixka bat hemen sortzen da, nolabait, ez? Euskal burgesiak ez du inoiz euskeraz hitz egin, eta momentu harretan zeukaten... Gaur egun... honetaz noiz baititzen alta burgesiak, esan nahi dut. Hori oso ondo ulertzen da Burgosko prozesua puri-purian zegoen garai honetan baita ere, eta Burgosko prozesuaren 50. urtearenari egindako dokumentaldean oso argiki eta modu eskematikoan azaltzen da orduan ze giro zegoen, ezta? Baserritar zirenak eta lehen sektorean lanean ari zirenak derrigortuta industriara jotzera, industrian zenolako giro dagoen, erdal giroa, eta bide horretan esaten diate zuei begiratzeko, eta bide horretan ze pasatzen zen? Bazegoela, gaur egun puri-purian dauden eztabaidak ere pilpilan zeudela, ezta? Nola mantendu identitate nazionala, klase borrokarekin nola uztartu, eta soziologia ezberdinen arteko batze hori. Eta Tesak aipatzen zuen, eta burgesiari zer, goi mailako burgesia hura, frankismoarekin zuzenean lotutako burgesia ez beraz. Donostian, Foru Aldundiko argazki bilduman eta horrela ikusten da Frankori harrerak egiten, aietera etortzen zanean, Frankokin galak, Semana Granden zezenak, zinemaldian soineko dotoreak, eta burgesiarrek ez zuen euskeraz
hitz egiten. Lala eta guztiz ere, bueno, ez da egitezen luzatu, bakarrik ekarri nahi nuena zen, ba hori ez, uste detelako orain ere behar degula horrelako optimismo edo esperantza mezu bat, ikustea orduan dena posible zela, aldaketa posible ikusten zela, eta gauzak ikuste dituzunean egingarri indarrak jartze dituzula, batzutan herri honek asko erretzen gaitula, beraz berriz ere Lourdes Iriondora itzuliko naiz. Lourdes Iriondok badu kanta oso eder bat, esaten duena nabil, eta nabilelako nago zikina. Nabilelako nekatzen naiz, baina hala ere nora joan gintezke. Hau da, gure etxe bakarra, hemen geldituko naiz. Beraz, bukatzeko, batzutan herri honek etxipenera eramaten baldin bagaitu ere, hau da gure etxe bakarra, beraz, hobetzen jardungo dugu egunero, eta ETBk ere egin zion Lourdes Iriondori, bota zuen, Andoainen egin zioten Lourdes Iriondori omenaldi unkigarri bat, ETB-ri lapurtutako irudiak ETB-renak direla behin darrez esan behar dugu. Beharrezkoa da, miren, beharrezkoa. Berdin du hori, ez dugu esan. Esan nahi nuen jendeak ikusgai duelako osoa, gure irudia zaratago. Andoainen egin zioten omenaldi oso ederra, ETB grabatu egin zuen eta nahieran ikusi dezakezue, ikusteko benetan Lourdes Iriondok egin zion ekarpena gaur egun. Bai, Lourdes Iriondorena. Ala ere, hau nere lurra da, hemen dago, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra. Ala ere, ez dut besterik, ala ere, ez dut hobeagorik, ala ere, nora joan gindezke, nora joan gindezke, nora joan gindezke. Goizetan poztigaz, gazto aurten bai agenda lepo, 2 urte zer gabe, baina listo hasi da. Bagoaz, denak batera, Ordiziko ferira. Ara hortxe dago, Naroa? Jepa, miren! Zeitezola jantzita. Naroa, Ordiziko ferira goaz, baserritarez jantzita etorri behartzan. Ze Ordiziko ferira? Munitxeko garagardo azokara goazela. 3 egun eskatu ditut lanean horretarako, 3 egun, joder! Naroa, lasai, a ber, nola izango da maiatzean? Garagardo feria. Oktoberfest deitzen bada, oktober, urrian da. A ber, miren, barkatu, 2 urte pasa ditugu pandemian. Izan daiteke oktober, maiatza, o lo que sea, baina maiatzen garagardo azokara eta Munitxera goaz. Bueno, pakia behar dugu, Ordiziko ferira goaz, eta baserritarrez jantzi gabe ere utzuko izute sartzen, beraz, venga, goazen bila. Beitu, eki! Zeiza baserritarrez jantzita miren, Alemanira goazta. Esan dizu, taure garagardo azokara dator. Nola garagardo azokara? Ez algoaz Frankfurtera bertako liburu azokara. Horretik ekarrituzu gafapastak intelektualitxu hartzeko ez, eki, Ez, eki. Ordiziko ferira goazela, baserritarrez jantzita. Baina izuen nik konpromisoa hartuta daukat. Kronika bat inberdet, hau 11-arako, hau oso garantzitsua da mundu mailako aktualitatean. Bai, ez dakit, liburuak asmatu beharko dituzu, saltxitxen irautza, gaztaren zuloak nun, ez dakit, olako zeo zer, bestela? Bueno, bale, eskerrak tesak bintzait ondu ulertu zuen, zatek atzo saltzean arropa prest daukala, beraz, tesa jantzita etorriko da. Ba, hortxe dator, tesa baina, Dantzara, Sevillana daia, guazegu dantzara. Zer, neskak, non nutzi duzue faralaesek jantzia, maletan. Eta zon miren, folklorik aitza berrasmatu nahian edo? Tesa, nora letxe ustezu guazela ba? Sevillara, ba? Apirileko, feriara. Tesa, bukatu da, pasa da. Ez dituz ikusi boseko babosoiek Twitterren eskerrak bukatu dan. Eskerrak bukatu dan. Bueno, neskak, nahikoa, Ez goaz, ez Munikera, ez Frankfurtera eta ez Sevillara. Ordizira goaz?
Orditzin ere apirileko feria ospatzen da, bera, diversitatea ospatzen den herria zen polita. Tesa, ordizira goaz. Ordiziko azokara. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Oi, dale. Oi, ama. Gaur pedala. Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi, bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Hola esan da, Josepa Antxoni Xenpelar, 120 urte bertso hauek egin zituela. Ez nuen bada pentsamendurik zuri bertsoak jartzeko, baina lagunek esan didate isilik ez egoteko. Motiborikan ez dugu eman zu horrela mintzatzeko, ez diren gauzak esan dituzu tina da minberatzeko. Zenbat alditan zuzendatzeko egin ditugu errezoak, pena handia ematen zigun emazte eta gurasoak. Zeinek pentsatuzu gure kontra hola jartzea bertsoak, ez gara badazuk uste duzun bezain enbidiosoak. Ibai Zabalen sari txiki bat irabazteagatikan, gogor etorri zaizun guztia esan duzu gugatikan. Nik esan behar banu munduan zaude gaur gure gatikan, zuzendatzeko sendagarririk eta inongo botikan. Eta hause ikusi duguna, 120 urte erreix esaten da, orain dela gutxi entzenun gainera, zenbat sortzaile egon diran, zenbat emakume ezintzutenak bere garaian ez bertsotan ibili, ez trikitia jo, ez panderoa jo eta ezkutuan, emakume haiengatik. Zuek bai zinatela benetako borrokalariak, eta egun jarraitzen dezuenak. Beste borrokalari bat, pandero esan da, zein da? Maurixia. Gure Maurixia, Euskal Herriko Maurixia. Mauriziak ez du inor hil, sormane jaialdiaren barruan ardatz nagusia Galdakaon ostiralean. Txapo. Saioa dijoak egon gaur, emakume bat, kontuatzen zate, emakume borrokalari bat. Nun? Amaika Telebista, han. Listo? Bai. A ver, prest, Vale. Hitz bat. Jesucristo Superstar. Mari Jaia. A ber, Ibai, hitz bat esan du. Ai, barkatu, eske besoak altzatu ditu naz, emozionatu naiz. El pájaro espino. Joder, Tesa, irudiziala. Gero nahi izatekia. Ja, egaka hasi denez, Handia. Kostatzen zue, Bueno, neren txanda da orain. Neria, ni. Hartu papertxo bat. Bitz ditu. Chariots of Fire. Nola, inglés ez du balio. Zergatik ez. Eta gaina irudizitu, idale hor jotak. Ze pelikula da hori? Hori musika hori daukana. Tan. Joder, Susko Burdiak. Zein? Carros de Fuego. Hala ere irudizitu. Bai, ez du balio. Esan lezu esan bitz zituela. Zertan ari da? Beste zerbait adierazten nahi da, ez? Bai, zenbat ezagun. A ver. 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185,
Eun metro! Ono! Bai! Jode, ze hona zean. Eta zuze pelota. Bueno. Venga, beste bati. Ai, ni. Bitz. Dirty Dancing. Baina zaldezu esan ingelesez... Ja, bueno, baina pelikula deitzen da Dirty Dancing edozein herrialdetan eta edozein hizkuntzetan. Sokrates! Hori pelikula bat alda. Hombre, ni jo nintzen ikustea mutilagunakin, bueno, ikusi bakizu, Ezak dakizu, baina Sokrates pelikula bat baino, ba... Bueno, hitz bakarra da, ez du balio. Badakit! Nik ere bai. Nik ere bai! Kolpez kolpe! Hori bai pelikula derra! Az gaitezen. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zean, denboratxo bat. Tesak esan zean, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Berriz nengoen, baina, auskeran. Ez, amale. Jode, tesak esan zean, denbora bat. Jo! Gertzeko, ez da non Ya está. A ver, ez da grabaturen. Joder, vale. Joder, tesak esan zean, denboratxo pasata agertzeko, ez dela fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Hau, aspergura, ez? Bai, zai egon behar izatea, aspergarria bai. Venga, zeu zerrengo dugu saioa bitartean? Bai, zer iruditzen zaizue Kierkegaarden existentzialismoaz aritzen bagara ez da beretzen dago. Kirkezer? Bueno, bai, egian ez da momentu ez da. Ez da momentua, eki. Ez dakit, agian oporretako bidei ez edutzengo da geno? Ja, klaro, ni aurten ez noa inora, Nire ez, udara osoa lan eta lan. Hain sakara joateak bideia bezala kontatzen du. Bueno, venga, bale, ulertu dut batzuk bai, bestek ez da idea proposena oporretaz hitz egitea. Bale, badakit. TikTokeko erronka bat egiten badugu? Zer? TikTok, gazten artean oso modan dagoen aplikazioa da. Gazte euskaldunen artean ere bai? Jakina. Ez dakite, biluztea balin bada erronka, nik, paso. Ez, joder. Osea, proposatzen duten erronka da, entzuten dugu musika dantzagarriena. Eta guk egin behar dugu alegina ez dantzan hasteko, aguantatzen behar dugu dantzatzeko daukagun gogoa. Bai, divertigarria ematen du, ez? Eta ze musika klase da? Ba, 80. hamarkadako musikarik dantzagarriena. Aize, nahi erronka proposa irutzen zait, baina beste erronka bat gehitu ingo dut. Eta euskal musikarekin egiten badago, agian divertigarria izan daiteke. Bai, bueno, zaila, baina... Oso zaila, baina bai. Bazen egitera. Laute jatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Bihotzaren talpaden notxez, zure grazileak dut kantatzen. Sortu ginenen borbedetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo dute. Bale, uste dut aukero berena saio hastekoa, saio haste dela. Esnatzeko! Bai, guazen! Bai. Egia da! Begira! Inbata dator.
Egia da, begira! Baina, zuek ere altxa! Bata dator! Kontuta gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no?
Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara, eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zer rollo txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Show. Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizu behar bada Portaventuran ospatzearen etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezte. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan ezait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio betekoan ditu. Espiritu, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Aurrez aurre dira